Egun on, Yerai. Kaixo, egun on. Bueno, partidu eder horietako bat datorren igandean dakazuena. Bai, azkenean bigarren itzulia hasteko ze partidua tokatzen zaigun, ez? Euskaldun derbi bat, kasu honetan Gipuzkoar derbia ere, derbiak beti dira bereziak, eta espero dugu partidu polit bat ikustea igandean, Ipuruan, eta zaleto guztiok ere disfrutatzea. Meloia zabaldu aurretik sekula ez da jakiten, nola dagoen, baino Eibar honek ez dauka zerikusi handirik lehenengo itzuliko Eibarrarekin, Realan kontra aritu zen Eibarrarekin. Garatuago, talde garatuagoa da. Bai, azkenean esan duzu moduan, taldea garatuago dago, asko ikasi dugu lehenengo 15 jardunaldi hauetan, taldea askotan esan dut, hobetzen dijoa, hazitzen dijoa, eta errealitatea da Eibar desberdin bat garela, Zubietara joan ginean, konparatuta, ez? Gogotsu gaude, iganderako prest, eta orain egin behar dena da zelaian demostratu, Eibar hori, Zubietan ikusi genuena baino hobegoa dala. Ez dakit ze partidu mota espero duzu, guk kanpotik ikusita, imaginatu dezakegu, Eibarrek pixka bat baloia ladako dabela, Realak hartuko dabela, ze eurek be hori daketa gustokoa. Ez dakit, hain argi ikusita zelan joango dan partidua, gero hori zelan erabakitzen da. Esan nahi dut, hain bi futbol desberdin praktikatuta biek, zelan nagusitzen da horietako bat? Bueno, beti esan duten moduan, ez? Gu baloirik gabe, eroso gaude, defentsa lana gustatzen zaigu eta uste dugu ondo egiten dugula. Gero hortik aurrera defentsa lana, mota desberdinetakoak daude. Aurkariaren zelaia jutia bila edo gure zelaian itxoitea, beraiei ematen baloiaren jabetza. Mix bat izan beharko da, ez? Kontziente gara ezin garela jun Realaren bila 90 minutuak, beraien zelaiera eta baita ere ezin dugula 90 minutu egon, gure zelaien itxoiten. Hortik aurrera, bai, baloiaren jabetza, bai izango du gehiago Reala, baina gu ere baloiarekin orain badakigu egoten, badakigu mantentzen, badakigu progresatzen, gustatzen zaigu geroz eta gehiago ere bai, eta hor ere, Realari momentu askotan baloia kentzea, garrantzitsua izango da. Hortik aurrera, ber ze partidu espero dugun. Zubietan ikusi genuen Real bat, ez genuen espero, baloi gehiago, baloiak, espaziora eta gure defentsa linean atzean asko bilatu zituzten, espero baino gehiago. Hortik aurrera, prest egon behar dugu, Real desberdin bat ere, jasotzeko. Baina, egia esan da bere joku eredua, nahiko garbi eta finko dakat ere, eta hori ere espero dugu. Bolada honian dator Reala, sei partidutan jarraixan, pentsatzen dute, bueno, sei partidu jarraixan ez dau galdu, eta batez be aurrelarixak ditu, la doble S, eurek esaten moduan, ez, Franzi eta Jensen oso momentu honian. Bai, Reala dinamika eta bolara onean dator, azarotik, galdu gabe, partidu guztitan bizirik dago, egia esan, Tenerifeak puntu berdinketa bat lortu zion, azken minututa, baina aurreko astean beraiek lortu zuten berdinketa Madrilen aurka, Kopan ere sailkatuak daude, denbora damakie galdu gabe. Hortik aurrera, badakigu Reala nolako taldea den eta ze motatako jokalariak dituzten, ez? Jensen, uste dut 7 jardunaldi jarraian gola sartzen, 10 gol, gure gol kopuru berdina, jokalari, diferentzialak dituzte, baino gu Eibar, talde bat daukagu, talde oso on bat, talde konpakto bat, talde lanan egiten ditugu partiduak, eta hori beharrezko izango dugu, Realaren aurrelari horiei, kontra egiteko. Azkena, hori, beren indarrak horiek diaz eta beren ahuleziak zeintzu izango lirateke? Uste dut, baloiarekin eroso daudela, joku posizionala ondo egiten dute, barrendikan, jokalari asko akumulatzen dituzte, altura desberdinetan. Baina gero era berian ere sakonak dira eta korriteko aukera baldin bakate eta gure defentsari espazioan mina egiteko aukera baldin bakate, mina egiten dutela. Hortik aurrera, ahulezi gutxi, baino badituzte, ez? Azkenean horietako bat uste dut, defentsa lanan, bai kostatzia dakatela, gu baloia kentzen baldin badiogu, defentsan ere, asko erasotzen baldin badegu ere bai, pixka bat, gaizki pasa dezakete, eta gero gure joko eredua oso argi daukagu, eta beraiek argi dakate gu zertara jolasten dugun ere, hortik aurrera, kanpotik asko iritsi behar dugu, zentro asko atera behar ditugu, aurkariaren beraien zelaian ahalik eta gehien jolastu, eta defentsa lana hori, areako defentsa lana hori, asko, asko, asko saiatu behar gera, holako momentuak, izatea beraiek, hor ere mina egin dezakegulako. Jokatu dituzuen derbi guztiak orain arte, un behin izan dira lehenengo derbia Ipuruan, zelan hartzen duzuen momentu hau? Berezia da, ez? Ni azkenean ez dut aukera izan derbia jolasteko Unben, nere lehenengo derbia etxean, Ipuruan izango da, Ipurua ja gure etxea bezala sentitzen dugu, hasieran kostatu zitzaigun, ez? Modu batea esan da, etxea hotza zegoen, ez? Orain ja pixkanaka, berotzen ari gea, azkeneko, partiduak eta bolara etxean ere ona da, 3 garaipen jarraian, derbi polita eta berezia ikusiko dugu Ipuruan, Ipurua ateak irekitzea, Euskal eta Gipuzkoar derbi baterako uste seinale oso positiboa dala. Espero dut zaletu asko animatzea, bai armaginak eta bai realtzaleak, ze azkenen horrelako partiduak, denboraldian behin bakarrik, jolasten eta bizitzen dira, así que espero dut, ambiente polita egotea bi afizioen aldetik eta disfrutatzea, eta espero dut armaginak pixka gehiago ere realtzaleak baino disfrutatzea. Yeray, un partido de esos bonitos y especiales, el del próximo domingo. Sí, partido bonito y especial, ¿no? Al final los derbis siempre son bonitos y especiales. En este caso lo jugamos en casa, delante de nuestra afición. ¿Qué voy a decir? Un derbi vasco, un derbi guipuzcoano, donde creo que nos enfrentamos dos buenos equipos, cada uno con su idea, manera de jugar, que los dos venimos en buena dinámica, ellas desde noviembre sin perder, nosotras, con 3 victorias seguidas en casa, y espero que sea un derbi bonito para el aficionado y las aficionadas y que lo hagamos lo mejor posible. Este Eibar poco tiene que ver con aquel Eibar que jugó en Zubieta en la primera vuelta. Sí, lo he dicho muchas veces, ¿no? El equipo está creciendo, está mejorando. Hablaba también que necesitábamos de esa adaptación a la categoría. Creo que, pasitos más grandes o más pequeños, pero desde la primera jornada hasta la de hoy, la hemos dado. Y ese Eibar que vimos en Zubieta, era un Eibar recién salido del nido, que empezaba a dar sus primeras aletadas y empezaba a volar, ¿no? Con miedo, con vértigo, y el Eibar que vamos a ver en Ipurúa el domingo, es otro Eibar, ¿no? Un Eibar ya, más asentado, más sólido, con las ideas más claras, lleno de ilusión y confianza, y esa es la realidad, pero ahora hay que mostrarlo el domingo en el campo. Jugar en Ipurúa supongo que da esa dosis de confianza que también hace falta, porque estáis demostrando que en casa estáis muy fuertes. Sí, ahora al finalizar la primera vuelta, ya se pueden hacer un poco de matemáticas, que has jugado contra todos los rivales, y la clasificación lo que dice es que tenemos 13 puntos y de esos 13, 10 los hemos conseguido en casa, ¿no? Nos da confianza jugar en casa ya, porque también estamos rodeados de nuestra afición y el objetivo es seguir creciendo y de cara a esta segunda vuelta, empezar también a sumar puntos contra esos equipos. Que en este caso son del top 10, ¿no? Creo que en la primera vuelta hemos hecho los deberes contra los rivales que están en la pelea contra nosotras con el objetivo de la permanencia. Ahí lo hemos hecho muy bien y nos falta, tenemos una espinita clavada en esa primera vuelta de contra esos equipos del top 10, pues empezar a sumar. Sabemos que ese top 4 o 5 pues es más complicado, pero luego pues hay ahí un grupo de equipos, como en este caso es la Real Sociedad, donde queremos empezar a puntuar. Y qué mejor oportunidad que el domingo delante de nuestra afición. Y como tú decías en euskera, una bonita oportunidad para que se viva una fiesta, ¿no? Que también venga la afición de Donosti, que venga la afición de Eibar, porque un derbi siempre es bonito, no solo en el césped, sino también en la grada. Sí, así es. Al final, los derbis, la temporada tiene 30 jornadas y de esa 30, pues en nuestro caso tenemos 4 derbis vascos y en este caso 2 guipuzcoanos también, ¿no? Espero que se anime mucha gente a Ipurúa, tanto armeros y armeras como realzales. Al final es un día bonito para que disfrute la afición, tanto en el campo como horas antes fuera de él. Y ahora, está en las manos nuestras de hacer un partido bueno y bonito para que lo disfruten y espero que los armeros y armeras disfruten un poquito más que los realzales. Vale, eskerrik asko.